Euskal gizarteko hainbat eragile eta erakundek, tartean Egiari Zor, Arantzadi eta Lasa eta Zabalaren familiek, Donostiako Lakumbre jauregia biktimentzako memoria eta erreparazio leku bihurtzea proposatu dute. Proiektua nola gauzatu zehaztea falta bada ere, museo itxurako espazio bat soilik izatea ekidin nahi dute ideia plazaratu duten eragileek. Jauregi honetan izan zituzten bahituta 1983ko urrian, Joxean Lasa eta Joxi Zabala. Eguerdion. Erorien monumentua eraistearen aldeko plataforma osatzen duten taldeak Iruñeko udalean elkartu dira beste behin ere, frankismoak goraipatzen duen espazio horren desagertzea eskatzeko. 2024ko otsaila eta ekaina bitarte, hainbat erakunderekin aritu daizketan talde memorialisten plataforma monumentu honen eraisketa bideratzearen arira. Legeak oso garbi eta garbi esaten du monumentu frankistak desagertu behar dira berehala. Ja, EPEA pasatu zen, egin zuten lege de memoria demokratika eta ematen zuten EPE bat, urte bat, desagarte adizteko monumentu frankistak. Finantzen Euskal Kontseiluak atzo berretxitakoaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko 3 foru ogasunek aurreikusitakoa baina 700 milioi euro gutxiago bilduko dituzte aurten, mutualistei bueltatu behar izandako diru kopurua dela eta. Hala ere, jasotako 18.300 milioi euro horiekin, herritarrei eskainitako zerbitzu eta baliabideekin aurrera jarraitu ahalko dela uste da. Eguerdion guztioi, ordubiak eta bidiren honetan emango diogu hasiera gaurko albistegiari. Egiari Zor, Arantzadi eta Lasa eta Zabalaren senitartekoek besteak beste, Donostiako Lakumbre jauregia Espainiako estatuak sortutako biktimen memoria eta erreparazio toki bihurtzeko proposamena helarazi dute. Bertan izan zituen bahituta Galek, Joxean Lasa eta Joxi Zabala 1983ko urrian erail aurretik. Donostiako Lakumbre jauregia talde parapolizialek eta estatuko segurtasun indarrek Euskal Herrian egindako giza eskubideen urraketa larriei buruzko memorialeku bihurtzeko proposamen bateratu bat plazaratu dute talde memorialistek. Horren atzean daude Egiari Zor, Arantzadi, Argituz, Mikel Zabal Zaherri ekimena, Berridatzi elkartea eta Joxean Lasa eta Joxi Zabalaren senideak. Egindako proposamenaren arabera, ikerketarako eta biktimen aitortzarako eta erreparaziorako gunea izango litzateke, baina batez ere, divulgaziorako gunea. Memoria demokratikoari buruzko legia jasotzen du Espainiako gobernuak Donostiako udalari emango diola Lakumbre jauregia eta talde memorialistek bertan ahalik eta proiekturik inklusiboena egiteko proposamena ezagutzera eman dute. Estatu indarkeriaren biktimen tipologiarako proiektua dela azaldu du Pilar Garaialde Memoria osoa elkarteko kideak eta ekarpena egingo diola behin betiko proiektua diseinatzeko ardura duten erakundeei, Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Donostiako udalari. Donostiako udalak eta Eusko Jaurlaritzak jada igorri diote Espainiako gobernuko memoria demokratikorako estatu idazkaritzari eraikin hori memoria demokratikorako gune bihurtzeko euren proposamenaren zirriborroa eta hartan besteak beste, Lasa eta Zabala guztia gogoratzeko espazio bat sortzea jaso dute, izan ere bertan torturatu zituzten, Baionan bahitu ostean eta Alakanten hil aurretik. Lakumbrerako proposatutako proiektuaren ibilbidearen helburu nagusia memoriarako, aitortzarako, emoziorako, bizikidetzarako, hezkuntzarako eta gogoetarako gunea sortzea dela azaldu du Mikel Zabal Zaherri ekimeneko kideak. Txostenak ere jasotzen du gertatutako giza eskubideen urraketa guztien egia ezagutaraztea eta diktaduraren basakeria eta errepresioa erakustea besteak beste. Gainera, biktimentzako laguntza psikosozialerako gune bat izatea proposatu du. Izan ere, gaur da Joxean Lasa eta Joxi Zabala Baionan bahitu izanaren 41. urteurrena. Galek aurrera eramandako ekintza izanik, Donostiako Lakumbre jauregira eraman zituzten, ahalik eta bertan torturatu, erail eta haien gorpuak Alakanteko Busot herrian lurperatu zituzten arte. Espainiako estatuko azpiegiturek sortutako indarkeriaren biktimak dira Lasa eta Zabala.
Erorien monumentuaren eraistaren aldeko plataformak agerraldia egin du gaur Iruñeko udalean. Bertan izan da Irune Rejano. Erorien monumentua eraisteren aldeko plataformako kideak udaletxean bildu dira beste behin Erorien monumentua eraistea eskatzeko. 2024. Urte honetako otsailetik ekainera bitartean, Erorien monumentua eraisteren aldeko elkarte memorialisten plataforma hainbat erakunderekin harremanetan jarri dira, haien jarrera azaltzeko eta eraispen hori gauzatzeko behar diren urratsak emateko eskatzeko. Memoria demokratikoaren legeriak agintzen duen bezala. Soberan igaro direnez, legerian aurreikusitako epeak, Iruñeko udalak jabe gisa borondatezko eraispena egin dezan, Erorien monumentua eraisteagatik elkarte memorialistek administrazio izapideekin hastea erabaki dute. Udalari eraispen hori legez eskatzeko. Erorien eraispenaren aldeko elkarteak udaletxean elkartu dira, Iruñeko udalari eta Nafarroako gobernuari monumentua behingoz eraistea eskatzeko. Horretarako, talde memorialistek adierazi dutenez, Iruñeko udaleko erregistroan administrazio prozedurasteko eskaera aurkeztu dute, legeak agintzen duen bezala. Eskaerarekin batera, hirigintza txosten bat aurkeztu dute, eskaera horren bideragarritasuna bermatzeko. Kongresuak 2022ko urrian memoria demokratikoari buruzko legea argitaratu zuenetik 2 urte igaro dira. Adierazi dutenez, denbora horretan, naiz eta legeak ikur frankistak diren eraikinak kentzeko agintzen dien, Iruñeko udalak ez du inolako erabaki administratiborik hartu legezko agindu hori betetzeko. Eta legeak eskatzen du. Legeak oso garbi eta garbi esaten du monumentu frankistak desagertu behar dira berehala. Ja, epea pasatu zen, ja, egin zuten lege de memoria demokratika eta ematen zuten epe bat, urte bat, desagarte aditzeko monumentu frankista. Gaineratu dutenez, Nafarroako sinboloi buruzko foru legeak dioenez, ikur frankistak urtebeteko epean kendu behar dira, eta hau ere ez dute bete. Hilabete hauetan politikoekin bilera ezberdinak izan dituzte, haien atxekabea, tristura eta ulertezintasuna helaraziz. Eskatzen dugu, valentia eta hori, konsensoa dago, konsensoa bere garaina egin zuten konsensoa Partido Demokratiko artean egiteko legea, eta ez da beharrezkoa beste konsensua, edakigu zein konsensua eskatzen dute orain. Horregatik, lehenbailen legea bete dezatela eta honekin monumentua eraistea eskatu dute. Ipar Euskal Herriari dagokionez, 10 eta 15 hilabete arteko kartzela eskaerak egin dituzte Baionako Justizia Jauregian epaitzen ari diren Lapurdiko 5 gazterentzat. 3 ekintzetan parte hartu izana egozten diete, tartean 2022an Donibane Loizunen U14 kolektiboak antolatutako manifestazio batean, Higiezin agentziaren aurka pinturaz beteriko arrautzak bota izana. Epaia urtarrilaren 14an emango du aditzera auzitegiak. Ongi joan da, erantzuna ukango urtarrian, beraz ez dute gaur eman, zergatik gauza asko aipatu direlako, nulitate asko aipatu ditugu, prozedura ez dela ongi egina, beraz prozedura ezabatu behar dutela arrazoi ezberdinengatik, eta tribunalak pentsatu behar du horrengan, beraz horregatik ere ez dute gaur erabakia eman, zai gaude. Prozedura honetan nik uste dugu informazio zerbitzuak egon direla inkesta batzuk egiten, eta horretan basatua dela, eta guk esaten dugu hori ilegala dela. Eusko Jaurlaritzak elebide hizkuntza eskubideak bermatzeko zerbitzuaren azken txostena ezagutarazi zuen atzo.
2023an 222 intzidentzia erregistratu zituen erakunde honek dokumentuaren arabera. Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak hizkuntza eskubideak bermatzeko zerbitzuaren 2023ko txostena onartu du elebide izenaz ezaguna dena. Eusko Jaurlaritzak 2007an martxan jarritako zerbitzua da elebide, eta helburua da hala eskatzen duten herritarrei hizkuntza eskubideak babesten laguntzea. Lehen urteetan erreklamazio kopuruak gorako joera izan bazuen ere, apurka-apurka behera egin dute horiek. Txostenaren arabera, 222 intzidentzia erregistratu zituen 2023an, eta horietatik 176 izapidetu ziren, azken 6 urteotako daturik baxuena. Kexen 88,8% euskara erabili ezinaren ondorioz jarri zituzten herritarrek. Soilik 2 kasutan gaztelaniarekin lotuta egon zen eskubide urraketa. Kexa gehienak esparru publikoan gertatutako eskubide urraketak izan ziren, 89,3%. Iargi administrazio orokorrean eta besteak tokiko administraziokoak. Iazko datuekin alderatua, igoera bat egonda hemen. Kexen tipologiari dagokionez, gehienak 49 idatzizko harremanetan gertatzen diren urraketekin lotutakoak izan ziren. Ahozko harremanetan izandako urraketekin zerikusia duten 53 kexa ere jarri ziren, eta hizkuntza paisaian antzemandakoarekin beste 53. Urraketen gainerako kexa gehien jaso zituen erakunde publikoa Osakidetza izan zen, alde handiarekin, 26 izan ziren guztira. Atzetik Euskotren. Eusko Jaurlaritzako saietan, gobernantza eta autogobernu saiak jaso zituen kexa gehien. Gehienak Bizkaiko udaletan eta haren menpeko erakundeen funtzionamenduaz ohartarazteko jarri ziren, 58 guztira, igoera bat izan da hemen. Inoizko erreklamazio gehien 2015an erregistratu ziren, 789. Ordutik berako joera argia izan da. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko gizarte arloko epaimahaiak gehiengoz Flexis enpresa 300.000 euro ordaintzera kondenatu du amiantoaren ondorioz sortutako biriketako minbiziaz hil zen emakume baten alabari. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak amiantoak sortutako minbiziarengatik hildako emakume baten alabari kalte ordaina ematera gaitzetsi du Flexis enpresa. Batura, 303.406 eurokoa izan da. Amiantoren biktimen Euskal Elkarteak egindako ohar batean azaldu duenez, 1976tik 2007ra Flexis S.A. enpresan amiantoren eraginpean lan egin zuen emakumea, pleurako minbiziaren ondorioz hil zen 2022an. Gizarte Segurantzako Institutu Nazionalak 2022ko azaroan ebatzi zuen emakumearen pleura lesioa gaixotasunaren ondorioz zela. Erabateko ezintasuna aitortuz eta osalanek egindako ikerketaren txostena babestuz. Elkartearen esanetan, fabrikan amiantoa izuritzen zuten produktuak erabiltzen ziren, emakumeak produktu hauek manipulatzen zituelarik. Kalte ordainen demandak kalte material eta moralengatiko eskaerak eskatu ditu. Auzitegi Nagusiaren erabakiak zati batean demanda onartu badu ere, gaixotasunaren eta amiantoaren esposizioaren arteko loturari buruz zalantzak dituela jakinarazi du. Magistratu batek halaber zalantzan jarri du osalanen txostenaren baliozkotasuna, amiantoaren esposizioari buruzko froga erabakigarririk ez dagoela iradokiz. Amiantoren biktimen Euskal Elkarteak beraldetik positibotzat jo du epaia. Izan ere, segurtasun neurririk ez izatea leporatu dio Flexis enpresari, eta biktimenganako iseka salatu du. Busturialdea osatzen duten herri gehienetako udal ordezkariek Guggenheim Urdaibai makroproiektuaren aurka daudela plazaratu dute. EH Bildu, Guzan, Armendu eta Murueta Independiente taldeetako hainbat alkat eta zinegotzi, Muruetan elkarretaratu ziren atzo, proiektu honen ez forma eta ez muinarekin bat ez datozela aldarrikatzeko. Urdaibai biosferako erreserba dela gogorarazi zuten eta eraiki nahi den museoak ekarriko lukeen turistifikazioak ere kalte ekologiko eta sozioekonomikoak sortuko lituzkeela. Autonomia Erkidegoan ikasturte honetatik aurrera unibertsitatera sartzeko gauzatuko den azterketa eredua datorren asterako prest egongo dela jakinarazi zuen atzo Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak.
Pedrosak formatu berriaren eraketa Euskal Herriko Unibertsitatearen esku dagoela aipatu zuen eta diseinu berriak aldaketa gutxi izango dituela oraingo bertsioarekin alderatuta. Ekonomiari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoko 3 foru ogasunek 18.300 milioi euro bilduko dituzte aurten, aurreikusitakoa baina 700 milioi gutxiago mutualistei bueltatutako dirua dela eta. Finantzen Euskal Kontseilua atzo arratsaldean elkartu zen egoera aztertzeko eta bileran izan ziren Aldundietako, Jaurlaritzako eta Eudeleko hainbat ordezkari. Hala ere, erakundetako arduradunek herritarren beharrak eta zerbitzuak ziurtatzeko haina baliabide izatea aurreikusi dute. Alde batetik, 2024ko zerga bilketaren itxiera aurreikuspena apur bat handitu da 2023tik. Naiz eta pentsiodunen itzulketek eragin nabarmena izan duten. 3 lurraldetarako 800 milioi inguruko. Horrekin guztiakin, gaurko bileran 2024ko diru bilketaren likidazioaren aurreikospena onartu dugu. 18.301 milioiko. 2025erako zerga itunduen ondoriozko diru bilketaren aurreikuspeni dagokionez, uste da foru aldundiek 2025ean 19.618,6 milioi bilduko dituztela zerga itunduen bidez. Eta foru aldundiek Eusko Jaurlaritzari egingo dizkioten ekarpenak berriz 13.200 milioikoa izango direla 2025 urterako. Eusko Jaurlaritzak martxan jarri du itunpeko ikastetxetako irakasleen soldatak sare publikoko langileenarekin parekatzea lortzeko prozesua. Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak atzo adierazitakoaren arabera, plana 2027an amaitzea aurreikusi dute eta berau abian jartzeko 67 milioi euro bideratuko dituztela jakinarazi zuen. Familiek ordaintzen dituzten kuoten igoerak ekiditeko eta itunpeko ikastetxeko langileen eta ikastetxe publikoen soldatak parekatzeko helburuarekin, Eusko Jaurlaritzak sindikatuek urteak eskatzen daramatzaten prozesua hasiko duela plazaratu du. Parekatze prozesua hasteko 67 milioi euro erabiliko direla esan du Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak. Prozesua 2027an bukatzeko helburua daukatela jakinarazi du ere bai. Sailburuak adierazi duenez, ikastetxe publikoei ere eragingo die erabaki honek. Beste ideia bat azpimarratu nahiko nukeena da, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa eskainiko duten ikastetxeei, honek ere ekarriko dizkiela bete behar gehigarri batzuk. Besteak beste, gardentasunari dagokionean edo adibidez, pertsonalaren sarbidean edo pertsonalaren harrera hori, ikastetxetan egiten den harrera hori, horri dagokionean. Labek bere aldetik, itunpeko ikastetxeetako aurrekontu moldak eta onartzea, sindikatuak bultzaturiko langileon borrokari eta hizkuntza legearen testu inguruan adostu zuen lan akordioari esker datorrela azpimarratu du. Gogora ekarriz, 2024ko otsailaren 5ean, lan hitzarmena berritzeko borrokan, 14 greba egun egin ondoren, greba bukaerako akordioan, itunpeko ikastetxeetako langileen 16% soldataren igoera lortu zutela. Masorange konpainiako langileak enpresak plazaratu nahi duen enplegu erregulazio espedientearen ondorioz proposatutako kalte-ordainak baloratzen dabiltza. Negoziazio maila Madrilen jardunean badabilere, enpresa talde honen barnean dago Euskaltel ere. Zuzendaritzaren azken proposamena 650 kaleratze gauzatzea litzateke eta enplegua galdu duten langileen artean honako konpentsazio hauek banatzea. 57 eguneko antzinatasuna lan egindako urte bakoitzeko eta 24 hileko soldata kalera joatea onartzen dutenentzat eta 55 urteko antzinatasuna berriz, 55 eguneko antzinatasuna berriz behartuta kaleratutakoentzat. Jose Antonio Jainaga Sidenor enpresa Bizkaitarreko presidenteak Ribabellosan lantegia duen Talgo konpainiako akzioak erostea aurreikusi duela jakinarazi du, baldin eta ekimen honek Talgoren euskal sustraiak mantenduko baditu.
Eusko Jaurlaritzari aditzera eman dio jada Sidenor-ek industria bazkide izateko proposamena. Sidenor Bizkaiako enpresako presidenteak Jose Antonio Jainagak Ribabellosan lantegia duen Talgo enpresako industria bazkide moduan sartzeko interesa adierazi dio Eusko Jaurlaritzari. Negoziazioak hasi dira dagoeneko Talgoko akzioen 30% baino gutxiagoren jabe den Trilantic funtsarekin. Funts estatubatuarraren akziodun izateko irteera errazteko hain zuzen. Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak eta gobernantzako sailburuak Maria Ubarretxenak adierazi duenez, Eusko Jaurlaritzak industria bazkide baten beharra argi ikusten du, eta industria plana aztertu eta lagunduko du ala badagokio. Euskadiko industriaren eta Euskadiko enpleguaren alde egiteko helburuarekin. Magia Arbagon talde Hungariarren eskaintza blokeatu zuen udan Espainiako gobernuak. Taldeak 617 milioi euro eskaini zituen Talgoren akzio guztien truke, 5 euro akzioko hain zuzen. Jainagaren erosketa interesaren berria jakin aurretik akzio bakoitzak 3,32 euroko balioa zuten. Hau jakinean egon eta 2 egunetara ordea ia 10% igoera izan dute Talgoren akzioek. Europar Batasuna ultraeskuinak proposatutako hainbat neurri martxan jartzen dabilela dirudi migrazioari dagokionez. Izan ere, pertsona migratzaileentzako deportazio zentroak eraiki ditu Italiak Albanian. Mediterraneoan erreskatatutako pertsonak atxikitze zentro hauetara bideratuko dituzte. 900 pertsonentzako edukiera duten kartzela itxurako barrakoiez osaturiko azpiegiturak dira berauek. Angel Gabilondo Espainiako arartekoak 674 testigantza jaso ditu dagoeneko Eliza Katolikoaren baitan gauzatutako sexu gehiegikerien inguruan. Pasaden urtean zehazki, 187 lekukotasun gehiagoren berri izan zuen. Gabilondok Madrilgo Kongresuak sexu gehiegikerien biktimen estatutua sor dezala eskatu zuen atzo eta biktima hauek neurri zehatzen beharra dutela azpimarratu zuen. Durangoko azokako aurtengo edizioak badaukaia da kartela. Aurkezpen ekitaldian izan da Xabi Alo. Hartzea ematea da aurtengo Durangoko azokako lelo nagusia eta euskal kulturaren hartzaile premiari erantzuteko ahalegina egingo du bere 59. edizioan. Kartelari dagokionez, Udatxo eta Balu artistek egin dute eta hainbat elementuren artean eskuak ageri dira irudian, eskulanari eman diotelako garrantzia gehien. Jakin badakigu euskarazko sorkuntza oso aberatsa dela, baina ez daukan nahiko hartzaile bere herrian. Hor dago premia momentu honetan, eta Durangoko azokak horri erantzuteko ahalegina egingo du. Azokara etortzea, ikustea, hartzea, kulturgintzari hauspoa ematea ere badelako. Zinema, antzerki eta arte sortzaileen inguruan mintzatuko da gaurkoan gure kolaboratzaile Irati Agirre Azkuenaga.
Gaur hasi eta datorren astelehenera arte Euskal Zine bilera egingo da Lekeition. Belaunaldi berriak ikusentzunezkoen alorrera gehiago hurbiltzea da urtengo edizioaren asmoa. Proiekzio, solasaldi eta tailerren bidez azken batean Euskal Zinemagintzaren alor desberdinak lantzeatulako asmo. Zehazki esandako urriaren 16tik gaurtik 21 bitartean egingo da eta jaialdiaren erdigunea sail ofizialeko lehiaketa izango da urten ere. 20 film labur izango dira urrezko antzara lortzeko lehian. Film, zuzendari eta gidoi onenaren irabazleak aukeratzearen arduradunak berriz, Ainara Elgoibar zinegilea, Martxelo Rubio aktorea eta Nerea Ibarzabal bertsolaria izango dira. Izan ere, bertsolaritzak protagonismoa izango du 47. edizio honetan. Euskal Zinea eta bertsolaritzak bat egingo dute jaialdiaren hainbat alorretan. Hoien artean, bertso zine gauean. Eta gau honetan, Sabat Gaiete Beitia, Onintzaen Beita eta Miren Amuriza bertsolariek hartuko dute parte. Horrez gain, Benito Ansola zinemagilearen bizitza eta Miren Agur Meabe idazlea bidelagun hartuta, Euskal Zinemagintzaren historian barrena bidaiatuko dugu. Bai Euskal Zinema eta bai Euskarazko zinema irein zirenetik gaur egun bizi duten loraldiraino. Eta azkenik, atzo 8 egitasmoari dagokionez, ikusentzunezko ondare analogikoaren inguruan lan egingo da. Egun osoan zehar, eskua eta makina kamera estenopeikoa lantegia egingo da baita ere, eta arratzaldean proiektatuko dira eraikitako esperientziak performance formatuan. Eta Iruñera egingo dugu salto orain, gaurtik hasi eta azaroaren 6 arte antzerki aroa zikloari hasiera emango baitiote. Orotara 4 antzeslan taularatuko dira, asteazken bakoitzean bana. Zikloa beraz, esandakoa gaur abiatuko da, In Extremis konpainiaren errege begi bakarra antzeslanarekin. Talde Nafarraen 3. lan eszeniko hau Txantxaka Teatro Konpainia Gipuzkoarrarekin batera ekoitzi dute. Bigarren proposamena urriaren 23an dator, postdatarik gabeko gutunak izenekoa. Kepa Errastik idatzitako bakarrizketa partekatu bat da, Sake Produkzioak ekoiztetzearen eskutik. Eta 3. emanaldian, urriaren 30an, Marina Suárez Ortiz de Zaratek eta Oier Gillanek zuzendutako Artxibo Biluzia obraren txanda izango da. Metrokuadroko konpainiaren eskutik dator, Idoia Beratarbide da ikerketaren zuzendari artistiko eta Artxibo Biluzia hitzaldi performatibo bat da. Antzerki dokumentala eta umorea uztartzen dituen pieza eszenikoan nolabait esatearren. Agertokian Intza Alkain eta Javier Barandiaran aktoreak ikuslekin hartu emanean ariko dira eta ikerketa bat abiaraziko dute, dokumentu bat ekintza fisikorako pizgarri izan daitekela erakusteko. Azkenik eta bailen izan duela azkenengo. Azaroaren 6an antzerki aroak eta txipiak antzeztutako Olagarroa obrarekin itziko da zikloa. Herri bateko 3 emakume, Olatzio Bide, Maitane Perez eta Nerea Arriola aktoreak, eta Olagarro bat dira antzeslanaren ardatza eta helburu bakarra dute. Gorputzetik, plazerretik eta fantasiatik datozkigun erruak, txikiak eta handiak astintzea. Loraldia plazak euskarazko kultur garaikidearen proposamen berriak aurkeztuko ditu urriaren 18tik 27 Zaratomon eta Arrigorriagan, ostiral honetatik hasita beraz. Loraldian ohikoa den bezala sortzaile referenteak eta figura berriak izango dira, besteak beste, Maite Larburu, Jon Maia, Andoni Mutiloa, Maili Oienart eta Mitxel Etxekopar. 2 herri hauetako sortzaileek ere, Arrigorriaga eta Zaratamokoek hartuko dute parte 3. edizioan. Aurreko esperientziatik abiatuta, helburuak euskal kultur garaikidearen proposamen berritzaileak 2 herri hauetara hurbiltzea da. Ez da nolabait euskarazko kultur sormenari ikusgarritasuna eskaintzea. Eta 2 herrietako sortzaile eta artistei ere ekimenetan parte hartzeko aukera eskaintzea. Zaratamon emango diote beraz hasiera aurtengo edizioari Maite Larbururekin ostiralean eta larun batean Jon Maia, Lorca eta Lauaseta protagonista dituen performance musikatu batekin egongo da Arkotxa auzoan.
Hoiek biak urriaren 18an eta 19an, bi proposamen hauek. Urriaren 23tik 27 berriz, Arrigorriagara egingo du Jauzi Aloraldea plazak, eta orduan kontatuko dizkizu datozenak. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Ondo izan eta bihar arte.